Bai, atxean daukagun mendia da Bizkai mendiko magala, sakanakoa. Eta handi justo pasatzen da HTA, edo pasatuko litzaidake HTA tunel batetik, horrela sartuko litzateke sakanan. Eta gero, hemen Errotx herria dago hurbil, eta hemendik gero ikusiko dugu nola kriston triskantza egingo duela mendian, zeren kriston trintxera bat egin behar duela. Errotx herrian gaude orain, eta hemen atzean ikusten dugu magal bat, eta magal dena hori triskantza handia egingo dutela, zeren, kriston lubaki, kriston trintxera egin behar dutela, eta horretarako lur guzti hori mugitu eta kendu handik. Gero, lur hori nora jungo den eta zabortegi batera edo, hori ikusiko dugu gero, baina, hemen herrian oso hurbil kriston triskantza egingo dutela. Hemendik gertu ja, hasiko liratekela kriston biadukto handia, 500 metroko eta pasatuko dela bai oraingo trenbide gainetik, bai errepidetik eta bai ibai gainetik, ez? Eta gero, justo bestaldera, ja, Urrizolaren parean, aldera, segurazki ja, tunel batean sartuko dela, hango magalean, tunel batetik, Urrizola peetik, gutxi gora bera, eta hemendik magal horretatik, ja, aterako dela kalera edo, airera, ez? Eta jungo dela magal horretatik, ja, ekai aldera edo, batxutan lurrak kentzen eta beste aldera eramaten, eta beste batxutan, lurrak kentzen. Hau da, Zatustegi herria, hemendik etorriko lirateke trena HTA, eta, hemen justo relleno handi bat egongo litzateke, baina lehendik zubi bat, erreka hau pasatzeko zubi bat, Zatustegi oso hurbil dago, badira igual 20 metro edo lehenengo etxetik, eta gero, HTA aurrerago jungo liratekela, lehen Erriberri paretik pasatzen, eta gero Jabar eta Irañeta eta aurrera. Uharte Arakilgo itxesi parkean gaude, hemen atxean ikusten dugula, eta hau pikutora joango dela, zeren, hemendik atxetik, etorriko dela HTA egiten baldin bada, baso hau kenduko dela erabat, eta gero, edifizio honen justo pare-parean pasatuko lirateke trena, eta gero baita ere piztina oso ondoan baita ere pasatuko dela. Orduan, zonalde dena hau, joango dela, segurazki pikutara edo, iaia, geldituko dela, erabat desegina. Itxesin jarraitzen gara oraindik, han ikusten dira ere oraindik piztinak, eta hau da karabana parking bat, Hemendik ere pasatuko liratekela trena, dena hau betetzen, lurraz betetzen, eta gero, nire atxetik ikusten dena dela, mendi horretatik, tunel handi bat egingo dutela. Lehen Uharten egon gara, eta han, ikusi dugu itxesi parkea, eta baita ere, han egon nahi behar dutela, kriston eskonbrera handi bat, lurra kentzen duten lur guztia, han pilatzeko. Gero, HTA egiten baldin bada, jarraituko lukela, Zatustegi magal horretatik, eta hemen, Arruazu parean, beste tunel bat egingo luketela, Eta tunel honen ateratzeak eban, ikusten dugun mendi hori eta baso hori, handik jasoko dutela kriston zati bat, handi bat, kenduko dutela baso guzti hori, eta jarraituko dutela lakuntzaldera. Arbizu parean gaude orain, hemendik etorriko liratekela HTA, eta justo leku horretan, bailarra erdi horretan, egingo dutela leku bat trenak aurreratzeko eta gelditzeko lekua, pae deitzen dena, eta horretarako, han punta horretan, eta baita ere hemen, lurra kendu beharko lekutela, baina justo erdian, bailararen erdian, bete eta gainera zabal handiarekin, Orduan, hau izan daitezke ere kriston triskantza bat, gainera pensatu behar dela, justo berean magalean gaudela, berean parean, eta leku polita dela eta kanpina ere hemendik gertu dalgoela. Txarri eta Bakaiko artean gaude, hemen elkartzen dira gutxi gora bera Aralar parkea eta Urbasandiako parkeak, hemen mendi horretatik eta baso horretatik pasatzen dira animaliak alde batetik bestera. HTA egiten baldin bada, etorriko liratekela handik, berien paretik, pasatuko dela, autobia peetik, falso tunel batekin, eta gero hemendik, pasatuko dela ibai gainetik, eta jarraituko dela beste aldera, sakana bailarako erdialdera.
eta bai Bakaiku, Iturmendi eta Urdinen jarraituko lukela ez, ibai paretik eta bailara erditik. Urdiain eta Altsasu artean ez, hemen Burunda osoan HTA pasatuko lirateke justo bailara erditik ez, ibai ondoan. Eta justo hemen, hau da Zangitu zonaldea, Zangitu osoa zeharkatuko lukela ez, HTA, gure gainetik pasatu, autobia gainetik pasatu eta bestaldera ez. Urbasako igoeran, ez? Eta justuan ikusten dugun mendia, handik etorriko liratekela HTA eta tunel batetik etorriko lirateke. Hemen, claro, hau zulatu behar eta igual zati batzutan lurra pilatu eta handik ere mendia kendu eta segurazki hemen daukagun eraikuntza, kalera hau, segurazki edo kendu edo era bat deseginda geratuko liratekela edo, bueno, arriskoan dago pizka behintzat. Olaztin gaude, ez, Olaztiko ateraldian, hemen Urbasako igoeran HTA etortzen da Pinudi horretatik, ez, gutxi gora bera. Han, kriston triskantze egin behar duela, zeren, karo, HTA jun behar dela trintxera handi batean, ez. Gero, onaino etortzerakoan, ja, bete behar dutela pizkat lekua, ez, lurraz bete, eta hemendik Olazti eta Txaletonen artean pasatuko liratekela ez, HTA, justo herriko azken etxetatik gertu, ez. Eta gero, justo pasatu ondoren, kriston biaduzto handia, ez? 500 kilometroko biaduztua izango litzatekela, kantera ondoan pasatuko liratekela eta gero Ziordi aldera jungo liratekela, ez? HTA.